Esteban Muretagoiena, marrotarra, oiartzungo bizilaguna zen, medikua, eta 80ko martxoaren 16an Guardia Zibilak atxilotu egin zuen. Martxoaren 25ean askatu zuten, eta 3 egunetara zen jasandako torturen ondorioz. Esteban Muretagoiena, medikuaren atxiloketaren zergatia ez du inoiz argitu nahi izan Estatu Espainiarrak, baina guretzat arrazoitako bat argi dugu. Bere mediku jarduratik indar polizial Espainiarren polizia etxeetan atxilotuek jasaten zituzten torturak salatzeagatik inongo dudarik gabe. Gaurko egunean ezker abertzaleak beraz salatu nahi du torturaren erabilpena, ez dela ez antzinako gauza, ez polizi indarretako kide batzuek era isolatuan garatu duten jarduera. Tortura euskal independentismoaren aurkako tresna bat izan da, eta gaur egunean zoritxarrez ere oraindik holaxe da. Era sistematikoan erabili egin dena. Azken hamarkadetan, milaka izan dira torturak salatu dituzten euskal herritarrak, eta gogoan izango duzuenez, 5 euskal herritar torturapean hildakoak. Jose Arregi, Esteban Muretagoiena, Mikel Zabaltza, Murutze Jantzi eta Xabier Kalpar-Soro. Azkeneko salaketak oraindik ere, orain dela oso gutxi izan dira, Iñaki Gerategi eta Juani Otaño albendarrek salatu egin dituzte olako praktikak, eta beraz guk uste dugu momentu honetan bai diskurtso politikoetan hainbeste aipatzen ari den garai berri hori gogoan daukagula, baina zuzen konponbide urratsak eman behar diren honetan, gatazkaren behin betirako konponbidea ireki egin den honetan, torturak herriarentzako zer suposatu duen oso presen izan behar dugula. Guk uste dugu, estatuek euren saltuzpeneko lege eta politika horien guztien, excepzio politika horien guztien eraispenari ekin behar diotela ahalik eta lasterren, eta tartean tortura ahalbidetzen duen inkomunikazio aldian bertan bera utzi. Torturak behin betirako desagertu beharra dago, eta errepresioak behin betirako eten beharra dagoela uste dugu. Ezinbestean, konponbidean aurrera egiteko, ezinbestez mahai gaineratu behar den kontu batetaz ari gara. Ezinbesteko da, estatuek blokeo eta errepresio estrategiak albo batera ustea, salbuespenezko politikak alboratu eta konponbidearen aldeko eragile proaktibo bihurtzea ahalik eta lasterren. Ari horretara beraz azpimarratuko dugu, aipatu ekitaldia burutuko dela igande honetan Oiartzungo Marenso pilotalekuan eguerdiko 12:00 Oiartzungo Oiartzun herriko ezker abertzaleak antolatua, eta bertan ezker abertzalearen presentzia jakina egongo da. Bueno, comentaba